Hori da markatzen duna. Bigarrengo izango litzateke, bueno, bigarrena da komunikazioa, baino nik aldatu indet, edukien sorkuntza. Zer irutzen zait gehiago dela, jasotzen dut, bilatzen dut, jasotzen dut, gero egiten dut, eta gero ja komunikatuko dut, behan duxiago. Orduan, edukien sorkuntzan guk, suposatzen da, jakin beharko denukela, hau, hor jartzen duna ez, eta guain hori pixka bat azaltzeko, ba izango litzateke, diapositibak egiten adidez, PowerPointak eta hori, hori denak fuera, ez? Esan nahi dut denak egiten dituzuela. Bai, ez? Hobeto zio transizio gehixiokin, edo gutxixiokin, edo prezi erabiltzen duzu. Ze gero oso modan egon zan, egon baten eitzak gehiagik gustatzen, baina hola, bueltak emate ituna eta aurkezpenak egiteko. Baina, bueno, ohituta gaude, edukien sorkuntza guretzat askotan da, testuala, edo askotan da PowerPoint motakoa. Diapositiba motakoa, baino edukiak ikaslentzat eman ditzakegu mapa kontzeptualen bidez, bideoak egin ditzakegu, bideo tutorialak, badaude zerbitzu batzuk, ba, adibidez, esplikatzeko gauza bat, pantailan gertatzen ari dana, ba, grabatzen duzu, jartzen duzu martxan, kuadro baten, eta grabatzen da dena. Adibidez, nik online ikastaroetan asko erabiltzen dut, ez, esateko, ba, sartu bertzate honea, egin behar duzu hau, gero, eta eak ikusi egiten dute dena, eta hotza entzuten dute, ba, hoi dena idatzi zeman beharko banu, ba, nuke bukauko, eta bitarten horrela, 5 minututan, ba, hemen sartu hau egin, ez dakit zer, eta bidea sortzen da, eta eak bideo ikusten dute. Orduan, mapa kontzeptualak, bideotutorialak, bideoak egin ditzakegu, baita edukien sorkuntzan sartzen da baita infografiak egitearena, badatuak emateko modu bizualagoan, askoz ere, edo egin ditzakegu denbora lerroak, adibidez esateko Bernardo Atxaga zenbat liburu dauzken idatzita, ba, esan beharren denak zerrenda alta, 1787, ba, asko ez bizualago izango itzategi ikaslentzat, denbora lerro bat egitea eta azalak jartzea, liburuen azalak, eta orduan, ja ikusten, bueno, nik bintzat asko ez gehiago geratuko litzaidake horrela, ba, azalau, eta hau honen aurretik dijo, gero beste hori, edo zein gauza, historiako edo zein gauza. Edo, egin ditzakezue baita, ba, multiple choice eta horrelako ariketak mota guztietakok, oso, oso interesgarriak izan itezkenak. Hauek, oso modu errexian, bakarrik da ezagutzea daudela programa horiek eta hori, baina behin ezagututa, ba, modu errexian egin itezkenak. Eta ja, pauso bat aratago, izan iteke, ba, jaukitza gure bloga, gure saita, gure web horritxoa, baina hori ere gero eta errexagoa da, ze, ni guatzen ez, garai baten denok egiten genitula ikastaroak blogak sortzeko. Guatzen zate, benga denak blogak egitea. Eta esatezu, baina nik ez dut behar blog bat, ezertarako, baina bueno, hola egiten genuen ez, baina bueno, guain garbi dago, ba hori, bai behar da toki bat, gune bat, interneten, saren, ba, ikaslentzat eskura jartzeko materiala, ba, egin deuna aurkezpen txori, PowerPoint bat edo bideo bat edo egin deun edo zen gauza, edo mezu bat emateko, ba, gutxinezeak etxen ikus dezaten, edo behin, edo bitan, edo hiru aldiz, edo nahi dan guztietan, ez? Ba, horretarako modu gero sofistikatuagoak daude edo gutxixio. Orduan iritz gaitezke blogetara edo sait batera, sait ezautzen duzu, errexia da, edo... Bai, eta gero dauzkezue Wix eta horrelakoak blogak bueno, egiten dituztenak hor baita webguneak oso modu errexean eta gauza pila batekin eta oso ondo. Eta gero daukeu baita Google Classroom orain dela ez asko atera dana, ez dakite eukidezuen aukera probatzeko. Bueno, ez du gauza hundik ematen, baina bai gutxinez ematen du aukera bazure klasei mezu bat bialtzeko, jarduera bat bialtzeko, gero, gauza da, asko gustatzen zaidana zen, nik askotan bialdu diet, ba, inberdezu idazlan bat, Google Docs baten. Eta gero, konpartitzen zutenekin banan-banan, eta 30, bakizu ezerta zaina izen ez, 30 Google Docs, eta gero karpeta batea sartu beharra, eta ez dakizu, Google Classroom honek egiten dizuna da, zuk jarduera jartzen duzu zein dan, eta beak sortzen zu karpeta guzti, eta sortzen die beraiei, 30 eginda, eta denak toki baten, ba, bera, asko aurratu deu, horrekin. Eta bueno, ematizu gaina, ba, si han kompletado la tarea, o no han kompletado la tarea. Hau ondo dau, ez dauzke hor, ez da Moodleko ikastaro bat, baino agian hobeto ez izatea. Ze askotan, Moodleko ikastaro bat, bere ontasunean, ez dakit existitzen da, baino, bere honean, ba, zaildu egiten ditu gauzak, ze dauzke gauzak gehiegi,
Eta askotan gauza gehiegi izatean, ba, iten dugu atzea da, botatzea da. Eta orduan, ba, bueno, egin dezakegu, ba, zerbait sait bat, edo egin dezakegu ja, Moodle-en ikastaro garatu bat, gure bideoekin, gure gauzekin, eh? Hoi dena, denon eskura dago. Dena doaineko baliabideek dira, eta behar dana da, ba, hori, kompetentzia digital pikin bat, eta batez ere gogoa eta denbora. Denbora. Ja. Denbora asko behar da, zieran egiteko. Gertatzen dana da, azalpen bat, ematen balin badezu urtero, birazen bat denbora galtzen izate, eta behin grabatuta balin badezu, hortxe egitzen da. Nik behin ikasi nuen eta asko aplikatzen dut. Orduan, bueno, egiten dituen lizentziak eta hori nahi nizuen esan, bilatzen deunen hemen ere, atal honetan aipatzen dela lizentziak edukien sorkuntzaren atalean, ba leno komentatu den guztia, jakitea bilatzen, ba edukiak dituztenak Creative Commons lizentziak, hoiz izango litzateke leno esaten izuena. Ba jutentzate Googlea eta badago aukera. Ze gertatzen da? Gauzak dien bezala. Zugute mali mazea internetea eta Googleen jartzen mali mazu Bernardo Atxaga, argazki pila daude zu lan bat itena izan ikasleentzat, aurkezpen bat eta Atxagari buruzkoa. Edo ikaslek itena idea, imaginatu. Baina, kau, ja filtratzen mali badezu, asko zere gutxiago daude eta agian itxusiagoak. Ez, edo jartzezu lora. Bueno, ez jarri lore, bilaketa inberdezuenen jarri inglesez, eta hola, asko ez gehiago, total lore bat nahi bali mazue, ba, flower jarri. Eta flower jartzezu, eta daude zoragarri, korbu, ba, ja filtratzen dezu, eta ja batzu daude, ba, xarkituagoak. Baina, bueno, baina berez, ezkuntzan, ba, nahiz eta ezain politiek izan irudiak, ba, baina, dira, erabilitezkenak, ez? Orduan gero badago, lehen eman dizudan elbide horretan, creativecommons.org horretan, badago tokitxo bat, pestainatxo bat, ba, nahi balin badeu gure lizentziak sortzeko. Orduan hau harik eta politia izan liteke ikaslegi esatekoa, ba, lan bat egiten dutenean, aurkezpen bat ez dakizer, ba, esan, ba, gero jun, amaieran, eta zuek itxizkizu galderatxo batzuk. Nahi dezu bestek erabildezaten zure lana, eta bai, orduan ematen zu mota batekoa. Osea, zu jakin gabe zer, beak sortzen dizu mota bateko edo beste mota bateko lizentzia. Eta orduan esaten badia duzu, nahi dezu bestek erabildezaten dirua egiteko edo, ba hori, helburu komertzialekin. Eta orduan jartzezu ezetz, ba orduan ematizu lizentzia mota batekoa. Nahi dezu erabildezatela libreki eta zu aipatu gabe, eta horrela. Orduan galderak erantzun da, ematizu ja, argazkitxoa eta ikasle jarriko lukete, ba, bukaeran, hori oso praktika politia izango itzateke. Bale, venga.